Gaurkoan kamera aurrean Maialen Ramos dugu gurekin, bera Ama Guadalopekoa klubeko judoka da eta datozen minutetan kirol honen inguruan berbetan ariko gara. Eta elkarrizketarekin hasteko Maialen, konta iguzu, noiz eta nola murgildu zinen judaren mundu honetan? Ni, kirol hau betidanik egin dut. Hau da, nik 7 urte nitunean hasi nintzen eskolan, nik Onjarbin ikasten nuen, eta ama lan egiten zuen bertan, eta oso eroso zen hor kirola egitea. Azken finean, eskolan eskaintzen zituzten aukeren artean, nire gurasoek ikusi zuten judoa eta esan zuten, seguraski gustatuko zaitzu. Eta urte, orain 23 urte ditut, eta denbora hauetan kirol pilo bat probatu ditut, baina azkenean gelditu hasi nintzen honetan eta gelditu nahi zanetan. Eta kirol honi buruz hizketan, aipatu behar dugu ez duela gutxi Espainiako txapelketan brontzezko domina lortu duzula, baina ez da lehenengo aldia, ez, hirugarrenela. Nola lortu duzu hau? Bai, nire klubean, izan da senior mailan. Izan da nire 3. domina jarraian senior mailan, denak 3. postuan izan dira, baina egia esan, 2012an, lortu nuen nire lehenengo domina Espainiako txapelketetan, urrezko izan zen, eta hortik aurrera orain 7 ditut guztira, eta super konten, egia esan hor podiumean molestatzen jarraitzeaz. Horixe da, eta ja behin podiumera igota, ez dakit hori urrezkoa edo zilarrezkoa lortzeko aukerarik ikusten alduzun, edo ia ez den hain erreza izango? Bai, nik uste, aurten izan da pena handia zen semifinaletan galdu nun, nire erru batengatik, eta nire burua finalean momentu batzutan ikusten nun. Nik ikusten dut maila hor dagoela, egia da lehenengo postua lortu nuna besteen gainetik dago, nik uste asko entrenatzen duela, bere azken finean mai batera iristeko zure bizitzaren parte handia dedikatu behar diezula kirolari, nahi baldin baduzu helburu zehatz batzuk, eta neska honek orain munduko txapelduna izan da junior mailan eta besteen gainetik dago. Orduan, finalera nik uste sartzeko aukerak ditut. Baina gero, finala irabazteko, judoa egia da irabazteko segundoak direla. Azken finean kale egiten duzu, ez da gol bat sartzen duzu moduan, erremontatu daitekela. Hor ja galdu denean ikusiko dugu, baina nik uste maila dakadala, hor sartzeko. Eta ondo esan bezala, maila altuko txapelketak dira, nola prestatzen dituzu txapelketa hauek? Egia esan hori, kirol bat individuala da ikusten denez, baina taldea ezinbestekoa da. Eta azken finean hori taldeak eskaintzen dizun aukerak eta denbora ezinbestekoa da, fisikoa egiten da, judoko teknika momentuak lantzen dira asko, zen azken finean nahiz eta teknika jakin edo giltzak jakin, bakoitzak egiten ditu modu batean edo pixu bakoitzean daude ezberdintasun batzuk eta hori prestatu behar da. Eta gero lehiaketetan egiten diren konbateak prestatu behar ditugu eta ordu asko sartzen ditugu, bai judo tatamian egiten eta fisiko. Eta konta iguzu, zeintzuk dira zure hurrengo txapelketa edo erronka horiek? Momentu hauetan hasiko da ziklo olimpikoa eta hortan parte hartzeko dirutza behar da. Eta aurten ez dakit iritsiko nahi zen edo ez, preselekzioan nago joku mediterraneetara joateko ekainen, ez dakit lortuko duan, ez? Nik hortan saiatuko naiz, baina bestela aurten kluba hartu dugu, nik eta beste klubeko taldekide bat, eta irakasle moduan nabil, hasi que nire helburuak baita ere dira nire ikasleenak eta espero dut denen artean emaitza politak izatea. Horixe da, ez dakit erraza izan barrote den, kirol klub baten aurrean jartzea ez, azkenean zuk esperientzia baduzu irakasle ikasketak egin dituzulako, ezta? Bai, duela 2 urte bukatu nituen LH-ko ikasketak, orain HH-en nago, eta aurten animatu naiz kluba hartzeko, eta super konten nago, haur txiki asko daude eta ertainak oso motibatuak ikusten ditut. Txapelketak bueltan direla eta, zeren COVID-a asuntoakin, pixka desmotibatu ginen denok, zeren ez genituen txapelketak ikusten, gaineak kontaktuko kirol bat izanik behitein bazterrean ginen eta justo hurrengo hilabetean espero dugu infantilak ja hastea, ja martxan hastea, eta konten ikusten ditut, eta hori, nik pozik nago beraiek pozik ikusteaz.
Eta orain entrenatzaile zarela, konta iguzu, zer behar da judokon bat izateko? Azken finean goguak, ze nik izan ditut taldekide asko, eta zuk gogua ikasteko eta konfiantza, irakaslea konfiantzan izatea. Azken finean, nik uste edonor gai dela judon aurre egiteko eta txapelketak edo lehiak irabazteko. Azken finean, zaila da azaltzeko zen, nola azaldu dezaket hau. Kirolari asko, kirol batzuk egia esan irizpide batzuk dituzte kirolariak izateko. Azken finean hori saskibaloian altuak edo piboteak izan behar dira baxuagoak eta azkarragoak. Judon pixuka da gauden esailkatutak. Azken bakoitzeak bai daudela karakteristika batzuk, baina pertsona bakoitza bere izitasunak ditu. Eta pixu bakoitzen edo pertsona bakoitzak judo da bere izaerara edo bera den bezala izatera adaptatzen zen da. Zen azken finean egia da neskek judo mota bat egiten dute, pixu altuagotan mantsoagoak dira, baina giltzak adibidez dira hankak erabiltzeko gehien bat, eta mutiletan geroz eta pixu handiagoak, geroz eta sakrifizio gehiago. Eta nik adibidez egiten dut judo mutil modukoa esaten dena, ez? Eta hori ere lagundu dit, baina azken hori da mutilekin asko egin dudalako. Ez dakit azaldu nahi zen, baina... Bai, ez kezkatu, eta hori, neskak eta mutilak aipatu dituzu, orain dela gutxira arte kirolean ez alde nabaria zegoen neska eta mutilen artean, judoaren kasuan, ez dakitzuk nola ikusten duzun egoera, aldea murriztu alden eta egoera gaur egun parekideagoa ote den. Bai, egia da kirol askotan kriston aldea dagoela eta ezberdintasun izugarriak, bai ordainketari arloan edo seguntan non egiten duten kirola, ez? Ikusten duzu errealeko jokalariak daudela estadio handian eta neskek entrenatzeko lekuan. Judon nik egiten dudanetik eta ikusten eta bizitzen dudanetik ez dut hori ikusi. Zen betidanik egin dugu neskek eta mutilek pabelloi berdinean, ordu berdinean eta finalak dira, gelditzen da dena eta finalak dira. Eta sartzen geha neska guztia finalak egitea edo bakarrik nik iritsi naiz Espainiako lau finaletara eta guztietan izan da gelditzen da, egiten dute adibidez nire pixuko bi brontzeak, zen bi brontze daude judon, eta gero badoazte eta sartzen da finala. Eta bakarrik gaude gu, edo egiten lautatami, lau gune baldin badaude, egiten dira nire pixuko bi eta mutilen proportzioan berdinekoak gehanak zen daude 8 pixu mutilak eta 8 neska, egiten dute bi eta bi, eta gero finalak batera. Eta gero dirusariak, helduenak edo profesionalena, dira adibidez 1.500.000 euro banatzeko kirolari guztien artean, asike proportzioa berdina da beti. Brontze guztiei 2.000 euro. Brontze guztiei berdin du neska, mutila, pixu gutxi, ertaina, handia, beti da berdina. Eta nik hori bizi izan dut, eta referentzizkoak nik referentzi pilo bat ditut mutilak, zein neskak. Baina horrela ikustarazten digutelako. Primera, Maialen, eta elkarrizketarekin amaitzeko konta iguzu. Judoa uste edo askotan erakusten diguten bezain kirol bortitza da edo ez da ala? Kiba, niri lagun guztiek esaten didate, zuk defendituko nazu, zurekin ez nahi sartuko, baina kiba, nik judoa defentsa. Eta hori, zure burua zarro egoteko eta seguro egoteko da gehien bat. Eta nik esaten diodana nire ikasleen guraso guztiei, zure aurra ikasiko du erortzen, minez hartzen eta mina ez ematen. Hemen ezin da jo, da lei. Nire aurrean ezin dute inoiz jo, eta esan diet, kalean ezin dutela erabili beraien indarra eta dakizkiten gauzak bestei botatzeko eta mina egiteko. Hori debekatua dago, zeren beraiek badakiten orain. Eta nik ez dut inoiz kalean eta nire lagunen artean ez dut ezagutzen horrela jendea indarkeria bilatzen duela, zeren badakigu, zer egin dezakegun gure gorputzakin. Eta azken finean, segurtasun hori dakazunean, gutxiagotan juten zara mina ematea. Eta ezakit.
Primeran Maialen basandako guztiarekin galditzen gara, mila esker orduan. Zuei, nirekin kontatzeagatik.